Bazen behin, orain dela 14 milioi urte unibertsoan materia guztia puntu bakar batean kontzentratuta zegoela. Bat-batean, materia eta energia guzti hori zabaltzen hasi zen zergatik eztanda handi baten ondorioz. Temperatura oso altu horretan partikula atomikoak elkartzen joan ziren, baina soilik temperatura baxuagoan lehen atomoak sortu ziren, hidrogeno eta helio. Horrekin batera materia sortu zen eta argia ikuskor egin zen. Atomoak elkartuz eta elkartuz joan ziren, ondorioz, izarrak, galaxiak eta beste astro guztiak sortu joan ziren. Galaxiak. Galaxiak izarrezko multzo dira. Formaren arabera lau motatakoa ditugu, eliptikoak, barradunak, kiribila eta irregularra. Izarrez osatuta daude eta beste hainbat astros, hala nola gasodoiak, ahots kosmikoak eta planetak edota eguzki sistemak. Historian zehar, unibertsoaren antolaketari buruz teoria desberdinak egon dira. Eredu geozentrikoarekin hasiko gara. Zientifikoek lurra unibertsoaren erdian zegoela uste zuten. Bereziki Ptolomeok. Beste astroak, eguzki, ilargia eta planetek bere inguruan bueltaka zebiltzan. Orain, eredu heliozentrikoari buruz. Eredu heliozentrikoa, zientifikoak Koperniko adibidez, eguzkia unibertsoaren erdia zegoela uste zuten. Beste astroak, lurra, ilargia eta planetek bere inguruan ibiltzen ziren. Izarrak astoak dira, plasmako korpus esferikoa, eta bi gasez osaturik daude, hidrogenoz eta helioz, eta artean argia eta peloa lortzen dute. Izarrak ere daukate bere kolorea, dizira eta tamaina, adibidez kolorea. Urdina, zuria, horia, laranja eta gorria. Dizira lurrako distantziaren araberakoa da eta bere tamaina erraldoia, ertaina edo nanoa izan ahal da. Gazteena eta beroena urdina, zuria, horia, laranja eta zaharrena eta hotzena gorria da. Badaude izarrak sailkatzeko modu desberdinak, eta horregatik beste adibide hauek aipatuko dizkizuegu. Amizar, azpiheraldoi, barrezko izar eta beizar, eta abar. Lurra bi mugimendua ditu, errotazioa eta traslazioa. Errotazioa lurra bere ardatzaren inguruan egiten duen biraketa errotazioa da, eta horren ondorioz bereizten ditugu egunak eta gauak. Translazioa lurra eguzkiaren inguruan osatzen duen mugimendua translazioa da, eta 365 egun eta 6 ordu irauten du. Rotazioa 23 ordu 56 minutu, 4 segundu behar du. Eta translazioa 375 egun, 5 ordu eta 58 minutu. Lurra ez dago zuzen. Polo makilo imaginario bat diagonalez daude. Ekuatorea ardatz imaginario oso bero bat da. Banatzen duela hego hemisferioa eta ipar hemisferioa. Sudamerikan dago leku bat Ekuador banatzen diola bietan, ipar ekuatore eta hego ekuatore. Eskuinaldean egoten denean, ipar hemisferioan izpiak zuzen ematen du, uda da. Baina hego hemisferioan izpiak inklinatutak daude, horren ondorioz negua da. Baina translazioa egiten duenean aldrebes da. Hego hemisferioan izpiak zuzen ematen du, horren ondorioz uda da. Baina ipar hemisferioan izpiak inklinatutak daude, horren ondorioz negua da.
Ilargia lau fase ditu. Hil berria, lurra begira dagoen aldea ez dago argiztatuta, beraz ezin dugu ilargia ikusi. Hil gora, lurra begira dagoen aldearen erdia ikusten dugu. Argiztaturik de letraren itxura du. Hil betea, ilargiaren aldea argiztatuta osorik ikusten dugu. Hil behera, lurra begira dagoen aldearen erdia ikusten dugu argiztaturik. C letraren itxura du. Lehen mugimendua egiteko 28 egun behar du. Fase bat bestera pasatzeko 7 egun behar ditu. Ilargia ez da geratzen leku berberan. Lurraren inguruan mugitzen da. Lurrari inguruan mugitzeko errotazioa eta traslazioa egiten du. Aldi berean. Merkurio. Merkurio planeta bat da. Eguzkiko sistemaren lehenengo planeta da. Bere tamaina txikiena da. Eta Merkurioaren barruaz burdinez osatuta dago. Kanpokoa, hau da, ikusi aldena, arrokaz osatuta dago. Merkurio eguzkitik hurbilen dagoen planeta da. Eta eguzki sistemako bigarren planeta txikiena da. Erromatar mitologiako Merkurio jainkoagandik izan zuen bere izena. Egindaz dago potasio, sodio, oxigeno atomiko eta gehiago. Artizarra eguzki sistemako bigarren planeta da eta hirugarren planeta txikiena da. Temperatura 400 gradu zentigradu baino gehiago da. Mendi asko ditu eta sumendiak dauka. Zeruko hirugarren objektua distiratsuena da. Eguzkiaren eta ilargiaren ondoren. Horregatik esaten zaio goizeko izarra. Lurraren historia. Orain dela 4.500 milioi urte hasi zen, eta orain direla 4 milioi urte lehen gizakiak agertu ziren. Eguzkitako hirugarren planeta da. Venus eta Marte artean kokatuta dago. Eguzki sistemako satelite natural bat da, ilargia. Lurraren milioi eta milioi pertsona gehiago bizi dira. Beste planeten artean bizitza dagoen planeta bakarra da. Lurraren gainazalearen 71 urez estalita dago. Beste guztia kontinente eta uharteak dira. Dentsitate ezberdinak du eta izaera geologiko ezberdinak. Lur planeta txikiena da. 510.000 milioi kilometro kuadro osatzen ditu lurrak. Orain dela urte asko zalantza zegoen ia esferikoa bazen ala ez. Azkenean proba asko egin eta gero ulertu zuten esferikoa zela. Marte eguzkitik hasita 4. planeta da. Marte 2 satelite ditu, hau da, 2 ilargi, eta horiek dira Phobos eta Deimos. Planeta hau gorria da. Oso atmosfera mehe du. CO2 da batez ere. Poloetan txandaka izosten dena. Marte eguzkitik hasita 4. planeta da eguzki sistema. Erromatar mitologiako Marte gerra jainkoa den izena ezarri zitzaion. Gaueko hortzian ageri duen gorritasuna zela eta iritsi ere. Planeta gorria ere iristen zaio. Horregatik 2 ilargi ditu, Phobos eta Deimos. Txiki eta egitura bitxikoak biak. Behiala Martek bere ganatutiko 2 asteroide norbait. Marte jainkoa den erredola lantzen idukigarri da. Jupiter eguzki sistemako 5. planeta da. Sistema horretan daude gasesko 4 erraldoietako bat. Jupiter sistemako planeta handia da. Lurrak baino 318 aldiz. Gasesko planeta da, batez ere hidrogenoz eta helioz.
Lau satelite dauka, Io, Europa, Ganimede eta Kalisto. Orban gorria bat dauka, 3 lurrak bezala da, eta tormenta handi bat da. Jupiter eguzki sistemako 5. planeta da. Sistemako planeta handiena da. Gasezko planeta da. Batez ere hidrogenoz eta helioz osatuta dago. Bere izena Jupiter erromatar jainkogatik datorkio. Planeta honen 4 satelite handienak ziren Lo, Europa, Ganimede eta Kalisto. Izenak greziar mitologiatik datozkie. Barne nukleoan solido bat dagoela uste da. Saturno planeta bat da. Berak eraztun batzuk dauka inguruan. Eta eraztuna horiek arroketaz osatutak daude. Saturno eguzki sistemako 6. planeta da. 29 urte eta 167 eguneko urtea du. Eta hidrogenoz eta helioz osatuta dago. Gutxienez 62 satelite natural ditu. Saturno eguzki sistemako 6. planeta da eta 2. planeta handiena da. Saturno gasez osatuta dago. Eta ezaugarri nabariena duena Saturnorena dira bere eraztunak. Bere eraztunak izotzez eta asteroidez osatuta daude. Urano 7. planeta da. Eguzki sistemako 3. planeta handiena da. Hidrogenoz, metanoz eta beste hidrokarburo batzuez osaturiko atmosfera du. Urdin ikusten da metanoak argi gorria sugartzen duelako. Neptuno planeta bat da, eguzkiko sisteman 8. da, hau da, azkena. Neptuno aurkitu zen 1846an, baina lehen begiraketa 1612an izan zen. Planeta hau arrokaz eta izotzez osatuta dago, Urano bezala. Pentsatzen dute Neptuno osatuta dagoela kapa nagusia hidrogeno, helio eta metanozko hodeiez konposatuta dagoela. Oso klima hotzekoa dauka, oso urrun dagoelako eguzkitik. Esaten dute daukalako bero iturri bat barnean. Zientifikoak Urano eta Neptunoi definitzen dute erraldoi izoztuak bezala. Neptuno oso handia da eta densoa da, baina Urano gehiago eta handiagoa da. Neptuno 14 satelite dauka eta handiena Triton da. Neptuno, eguzki sistemako 3. planeta handiena da. Hidrogenoz eta metanoz eginda dago. Urdin ikusten da metanoak argi gorria txurgatzen duela. Eguzkiaren bere kokapena eguzki sisteman erdian da. Bere distantzia 52.000 argi urte du. Izar bat da. Bere osapenaren helioz eta hidrogenoz da. Bere kolore laranja eta horia. 5.000 gradu dago. Eguzkia 4.650 milioi urte dauka. Asteroide gerrikoa. Marte eta Jupiterren artean dago. Banatzen ditu barneko planetak, Merkurio, Artisarra, Lurra eta Marte, eta kanpoko planetak, Jupiter, Saturno, Urano eta Neptuno. Hortik dela 75 milioi urte Cancunen, Mexiko, gerriko asteroide bat atera zen eta egin zuen dinosauruak heriotza eramatea. Ere daude Plutonen ondoan, baina horiek ez dira fijo asteroide gerrikoak. Asteroide gerrikoa. Eguzki sistemaren asteroide gerriko bat baino gehiago ditugu. Alde batetik gurutzeko hurbilena, Marte eta Jupiter. Artetik pasatzen dena dago. Beste alde, Plutonik hurbil dagoena. Osatuta dago objektu astronomiko askoz, baina gehien bat gorputz arrokuts. Meteoritoak espaziotik etortzen diren harriak dira eta atmosferarekin elkar ukitzen dutenean zatitzen dira. Meteorito mota desberdinak daude, hain zuzen ere.
harrizko meteoritoak, metalezko meteoritoak eta burdinezkoak. Izarruzoa meteoritoak dira eta gure planetako atmosferarekin kontaktuan sartzen direnean piztu egiten dira eta izarrak izango balira bezala ikus dezakegu. Baina ez dira benetako izarrak, ondoren itzali egiten dira eta normalean desintegratzen dira. Izarruzoa. Izarruzoa meteoroak dira, bere jatorria kometak dira. Izar hauen dirdira izan alda handia edo txikia. Etortzen direnean lurrako atmosfera intentsitate handia hartzen du eta abiadura oso gogor izaten du. Batzuetan ikusten da izar oso multzo honetan pizka bat gorrizka, berdezka, urdizka. Izarruzoak egiten dute osar izar. Gazteleraz lluvia de estrellas. Halley kometa epe laburreko kometa ezaguna da. Lurretik 75 edo 76 urtean behin ikusi daitekena da. Epe laburreko kometen artean begi hutsez atzeman daiteken bakarra da eta baliteke gizakia baten bizialdian bitan agertzea. Begi hutsezko beste kometa batzuk argitsuagoak eta ikusgarriagoak izan daitezkeen arren. Milaka urtean behin baino ez dira gertuko. Halley kometa deitzen da bere lehen agertzea lurratik 1705ean Edmund Halley astronomo handi bat aitortu zuen eta bere abizena ipini zuen kometa hori arte. Hale-Bopp kometa zein izen ofiziala 01985 den behar bada izan zen 20. mendean zabalago ikusitako kometeko eta distiratsuenetako bat. Lehen begiratuan ikusi ahal zen 18 hilabete zehar. Hale-Bopp kometa aurkitu zen 1985ko uztailaren 29an, eguzkiaren distantzia urrun batean. Pluton. Pluton edo 134.340 planeta nanoa da. Neptunoaren ondoan dago. Pluton 5 satelite dauka, Coronte, Nix, Hydra, Cerbero eta Estigia. Bere eguzkiaren eta lurraren distantziaren ondorioz bakarrik ikusi alda 200 milimetroko aberturako teleskopioarekin. Pluton 1930ko otsailaren 18an deskubritu zen, eta astronomo estatu batuarra Clyde William Turnbull deskubritu zuen. Planeta txikiena da. 1930an teorian Pluton zela Neptunoren satelitea pentsatzen zuen, baina bere abiadura hipersonikoarekin ondorioz bere orbita utzi zuela. Bere izena ondorioa da erromatarren jainkoa edo Hades gregorentzat. Urano 7. planeta da, 4. masa gehienekin eta 3. handiena. Urano gaseoso mauria bat da. Bere atmosferaren osagai hauxe dira, hidrogeno, metanoa eta hidrokarburo gehiago. Lurra baino 4 aldiz handiagoa da. Oso urrun dago eguzkitik. Urano deskubritu zuen William Herschel 1781ean. Urano 84,01 urte behar du eguzkiri buelta bat emateko.